nagusian, Oihana Etxebarrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea agurtu behar dugu. Oihana, egunon. Eixo, egunon. Zalan zauz. Ongi, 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 kurtsoa gogotxu azten, lan askorekin, baina pozik jamen martxan berri. Uh-huh. Oihana, zu, legebiltzarkidea izatetik arago, EH Bilduko idazkari feminista be bazara, eta kultura eta euskera batzordean, legebiltzarrean parte hartzen duzu, gai honen inguruan berbaz hasiko gara, eta Gatibu taldearen inguruan galdetu nahiko neuzkizu, Alex Arduik, Gatibuko abeslariak parkamena eskatu eutzelako atzo, emakumei, alkarrizketa baten egindako adirazpenakaitik, musikagintzan diskriminaziorik ez dauela esan izan dau entrevista baten Alex Arduik, eta horren kontra 150 emakumeek irakurri gendu zanatzo testu bat sortu eben, eta 150 andrazko musikari honek manifestua ezagutzera emon eben. Alex Arduik manifestua irakurri gogoetagin eta parkamena eskatu eban atzo honakoa asalduta. Entzun daigun Alex Arduik atzo bideos kaleratu ebana. Grazio batzuk intaz, oso eskazak. Lekuz kanpo dauzera, bale? Ez da pentsetan holan, eta emakume guztizeri orokorrien, eta geizen bat, euskal musikan dabizen emakume guztizeri, paraka eskatu gurutziet. Hogeza mostotzen ibili gara emakume eta defendiuten, eta benetan, hau ez da sartzen nire logika marroen. Parkatu, eta arrazoi deko zuen. Bale? Venga, zentitzeot. Oihana, honetaz guztiaz, ze gogoeta egiten duzu? Ba, asteko eta behin esango nuke beharrezkoa izaten dela horrelakoetan emakumeek antolatu eta aurre egiten jarraitzea, ez? Badirudi norberak bere kabuz honelako hitzartze batzuk egin eta gero ezin duela analizatu esandakoa oso tokiz kanpo dagoela, eta erraldik oso kanpo emakume guzti hauek, ez emakume artista guzti hauek ondo nabarmendu zuten bezala. Privilegiotik egindako badirazpen batzuk izan zirela, ez? Eta pena da ere eta atzo nien inguruan, hainbat analizire bai irakurtzen genituen, inguruan izan litzaken, eta kasunetan bere kasuan, bestelako gizonezkoek ere, ez aurreratzea lehenago esatera, ui, hemen dagoen titular hau ez du bat egiten inondik inora errealitatearekin, ez? Orduan, bazegoen alde batetik ze beharrezkoa den oraindik emakumeon antolakuntza eta oraindik ere diskriminazio hori aurre egiteko neurriak guk ezarri eta izendatzen jarraitu behar dugula argi geratu da. Baina gero beste alde batetik ere, utziko nuke hor analisia gizonezkoen artean ere bai, onerako gauzak irakurtzen dituztenan ere bai, egon daiteke atzeko aldetik edo modu publikoan ere bai, onelakoak mai gaineratzen dituena, magian hori pixkat ere faltan bota izan dugu. Gatibuk kontzertuak jo izan dauz, aurton, makina bat plazatan, eta herriko jaiei buruz galdetu nahiko neuzkizu, sexu erasoak saihesteko neurriak nabarmen aldatu iralako, ego Euskal Herriko udal baten baino gehiagotan protokoloak sortu, eta beste kasu batzutan protokolo horrek gaurkotu dabez, eta udalerri batetik bestera, nabardurak dagoz. Erandioko udalak berbarako emakumei eta kolektibo zaurgarriei gabaz, etxera, oinez edo kotxez lagunduta itzultzeko zerbitzua eskaintzen dutze, Erandio esaten dugu, baina Santurtzin, Sopelan eta beste askotan bardin jokatzen dabe. Beste udal batzutan dinue, ez dirala programa honeen aldekoak, eta emakumeen askatasuna nun dauen galdetzen dabe. Honetaz, ze irakurketa egiten duzu? Nabarmenduko dunuke lehenengo puntuan oso garrantzitsua dena dela ulertzea protokolo hauek ez direla soilik alde bakarretik landu behar diren zehozer, ez? Hau guztiontzako baliagarriak izan behar diren tresnak izan behar dira, eta hori nabarmendu nahi dut. Protokolo bat tresna bada, eta tresna hori erabiltzen jakin behar dugu. Eta horregatik aldez aurreko lana oso importantea da. Bai udareko zerbitzu ezberdinekin egin daitekena, baina baita txosna batzordekin, tabernekin beraiekin. Ikusten da, onelakoen erabileran trebatuta daudenak, eta hauen sorreran parte hartu dutenak, aktiboki parte hartu dutenean, erabilera askoz hobeagoa izaten dela, ez? Orduan, prozesuari emango nioke lehenengo garrantzia. Eta prozesu horiek argi dago, ez, batzutan bide batzuk edo besteak hartzen dituzte. Udazian egon zen txosten bat mahai gainean,
EHUko irakasle batek publikatu zuena Bizkaiko batzar nagusietatik eskatutakoa, Bizkaiako aldundietik markatu, eta berak esaten zuen, ez, neurri horiek baino, akompainamendu neurriak baino, bestelako neurri batzuk izan beharko liratekeela mai gaineratzen direnak, ez? Horrelakoek askotan ba segurtasun ezaren sentsazio ere zabaltzen jarraitu dezaketelako. Nik uste dut hori kontuan hartzea garrantzitsua dela, baina bereziki kontuan hartu behar duguna dela prozesu horietan herriak zer eskatzen duen, eta herriko eragile ezberdinek eta udalarekin elkarlanean zer eskatzen den, zer den funtzionatu duena eta zertan sakontzen jarraitu behar dugun. Eta gerikoa da honetaz hitz egiten jarraitzea, orain irailean honetaz hitz egiten jarraitzea, eta urte guztian zehar, ez, ba horrekin adi egoten jarraitzea oso importantea dela. Europako Kontseiluko hizkuntza gitxituen txostenak dino Espainiako gobernuak Euskadin daukasan funtzionarioen 11%-ak baino ez daukala euskeraz berbagiteko gaitasuna edo almena. Bestalde, Osakidetzan eta Ertzaintzan euskerak gabesiak daukasala esaten eban atzo Europako Kontseiluak. Eta Nafarroan zonifikazioagaz amaitu beharko litzatekeela gaineratu dabe adituek. Egoera honegaz amaitzeko zer falta da? Egoera honekin amaitzeko alde batetik beharko genuke ordenamendu juridiko berritu bat. Besteak beste orain egiten ari zinen analisi horretan, ez, edo mai gaineratzen zenituen datuetan, beste arazo batekin topatzen ari garelako, eta delako etengabe enplegu publikoaren deialdi ezberdinetan euskara mai ezberdinak jakiteko eskaerari aurre egiten ari zaiola, tartean udaltzaingoaren ba hainbat eskaera horietan edo hainbat proposamenta markatu, eta horri aurre egiteko berdu ordenamendu juridiko bat horretan gehiago babestuko duena euskal hiztuna, euskal hizkuntza. Zen hau aldebiko kontu bat da, ez? Hitz egiten ari gara enplegu publikoaz, herritarren zerbitzura dagoen enplegu publikoaz, eta beraz, guk euskaldun bezala ere bai daukagun eskubide bat, eta ez. Eta horretarako akordio handiak behar ditugu, eta hori da, bazkene aste hauetan, ez, hemen legebiltzarretik sailburu berriak agertzen hasi direla, ba, nik justuki esan duzun bezala, ez, euskara eta kultura batzordeko kide bezala aukera izan nuen, Ibone Bengoetxea sailburu berriarekin, ba, aurrez aurre hitz egiteko gai honen inguruan. Ondarreldi judizial nabarmen bat ematen ari da euskararen kontra, eta horretan elkarrekin egon behar dugu euskararen defentsan, legebiltzarrean egon daitezken gehiengoak, baina baita ere jendartean, gizartean dauden bestelako gehiengoak, ez? Baditugu euskararen aldeko taldeak, baditugu herritarrak, eta bada garaia hori guztia aktibatzeko. Atzo ordu honetan alkarrizketatzen genuen Andres Urrutia, Euskaltzaindiko buruak, eta Andres Urrutiak esaten euskun euskararen lege barria behar dala, 80. hamarkadan sortutakoa dala, eta gaurkotze beharra antzemoten eban be Urrutia jaunak. EH Bilduk dino euskararen arkitektura juridikoa eguneratzeko momentua dala, aitatu dozu zuk orain. Nondik hasi beharko litzateke hau guztia josten? Ba, hasi beharko genuke identifikatzen non ditugun utxuneak, ez da? Zerk egin duen, ba, egun gauden egoeran jarraitu alizatea, edo egon alizatea. Eta hor, ba, tartean Andres Urrutiak esaten duenarekin, ba, guztiz bat egiten dugu, ez? Euskararen lege berri bat behar dugu. Eta euskararen lege berri hori sustatzeak bide bat eskatzen du, ez? Lege bat ez da ezerezetik sortzen, elkarlanetik sortzen da, eta hor aktibatu beharko genituzke ba bestelako aliantzak, ez? Ez soilik instituzioetan egon daitezkenak. Horretarako daukagu Euskararen Kontseilua, Beatokia, baditugu hainbat eta hainbat elkarte urtetan zehar euskalduntzean lanean ari direnak, euskara kalean sustatzen ari direnak, haiekin batera elkartu behar dugu, egun daukagun lege hori aztertu eta bereziki aurrera begira zer behar dugun elkarrekin ba erabaki, ez? Eta hortik ba lege berri eta gehiengo zabalez onartutako bat lortu genezake.
Ibone Bengoetxeak legebiltzarrean egindako agerraldi horretan, EH Bilduk esan eban, euskarazko kulturearen sorkuntzea eta kontsumoa handitu behar dirala. Jaurlaritzak iragarri dau euskal artisten lan baldintzak hobetzeko proiektu barritzailea sortuko dauela, hortikarago zeintzuk neurri zehatz eskatzen dozu ez? Bueno, hortik aratago baino, esan nahiko nuke lehenengo gauza da, eta garrantzitsua da mai gaineratu duzun ideia hori, guk ere ikusten genuelako ba, artisten ez, kultura munduen dauden pertsonen lan baldintzak estatutu bat zorzaiela, aspaldi, ari dira hori eskatzen. Eta gu pasaren lege gintzaldien ere bai, ba, mai gaineratu genuen kontuetako bat da. Eta ia da, sailburuaren, ez, Bengoetxea sailburuaren agerraldian, ikusi genuela, bueno, ba, aurreko gobernuak egiten zuenaren, edo bereziki egiten ez duenaren, ba, kontrako iritzi batekin aurketzen dela, ez? Badagoela, nolabait emendakin bat, orain arte egin denari, edo egin ez denari. Eta hitzetan behintzat, oso ondo jasotzen dugun zerbait dela, baina orain, ekintzetan ikusi beharko dugu, ez? Normala da, kurtso hasiera batean kokatzen ari gara, legegintzaldi berri batean, sailburu guztiak beti egiten dute hau dela, ba bueno, zein den datozen lagurteterako mai gaineratu nahi dituzten ideiak. Bueno, ba mai gaineratu dituzte, baina orain hau egikaritu behar da eta bueno, hau izango da gai garrantzitsuenetariko bat. Bestetako bat bada ere ikusentzunezkoen inguruan publikotik, ez dira diru publikoarekin batera ETB-ren bidez ere bai sustatzen ari garen edo sustatzen ari ez garen audiovisualen ikusentzunezkoen ba, sustapena, ez hor ustut, euskaraz egiten diren eta euskal herria oinarri duten pelikulak serie gehiago behar ditugula eta hauek guk esaten genuen nazioarteko mailan konpetitzeko laguntza eskaini behar diegula, ez? Behar dugu hizkuntza bat toki guztietan sartzen dena, etxeko pantailetan ere bai sartuko dena, zinemako pantailetan sartuko dena eta prestigiatzeaz gain, ez, beste mundu batzuk bizitzeko aukera emango diguna. Eta hori da ere, ba, sustatuko dugun beste bide bat ikusentzunezkoi dagokienean. Erabakiteko eskubidearen aldeko mozio bi onartu ziren atzo Gipuzkoako batzar nagusietan, EH Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bat eginda ikusi genduzan atzo erabakiteko eskubidearen aldeko testu bi onartzen. Eusko Legebiltzarrean hori errepikatzea posible ikusten dozu? Euskal instituzio guztietan hori errepikatzeko aukera daukagula uste dugu. Bai, garrantzitsua da eta poztekoa da gehiengo horiek aktibatzeko aukera dugula irudikatu zela atzo, ikusi zela atzo, borondatea dagoenean egin daitekelako eta orain bada, ez, momentu honetan ditugun ba beste instituzio guztietan ditugun indar korrelazioak, ez, gehiengo horiek aktibatzeko aukera izan dezakegu eta garrantzitsua da hori egitea. Eta noski, legebiltzarra ere izan daiteke horretarako gune, argi eta garbi esan dugulako guk hasieratik hauteskundek utzi dute gehiengo oso, ez, 54 legebiltzarkide burujabetzaren aldeko, Euskal Herriaren aldeko 54 legebiltzarkide izango genituzke 65-etik, ez. Hori bada gehiengo nahikoa erakusteko hemen herri baten borondatea badagoela erabaki nahi duena. Jarri gaitezan datorren urteari begira, EH Bilduk bere kongresua otzailaren 6-an egingo dauelako Iruñan, pasan zapatuan, irailaren 21-an, horretarako lehenengo urratza, Emonsan, Tabakaleran, Donostin egindako topaketaren bitartez, barruari eta kanpoari begira, zeintzuk erronka daukaz EH Bilduk nagusiki kongresu horretan? Bueno, barruari begira garrantzitsua izango da, ez, daukagun antolaketa ereduaren inguruan, ba hobetzen jarraitzea eta bueno, ba egungo eztabaida politiko horiek modu egokiago batean, arinago batean heldu alizateko, ba analisi bat egitea, ez, nola gauden antolatuta eta nola egin nahi dugun, ez? Eta kanpora begira ba antzeko esango nuke, ez, egungo testu inguru honetan erramienta politiko honek, ez, indar politiko honek jarraitu behar du erantzuten ba jendarteak, gizarteak dituen behar izen eta kezka nagusi horiei, ez, eta uste dugu eta horrela mai gaineratu genuen ere bai, ba kongresuaren ibilbide honen hasieran
asmatu dugula, alde batetik egiteko moduetan, ez? Guk elkartzearen alde egin genuen, bildu sortu zenean, eta gero egun Euskal Herria bildu den honetan, asmatu genuen, ez? Testu inguru honetan, ez berdintasunetan baino batzen gaituen horretan indarra jartzea, eta horrela elkarrekin, ez? Urrets gehiago eman ditzakegula erakutsi dugu. Eta hor jarraitu behar dugu, ez? Geroz eta etxe zabalagoa izan behar dugu Euskal Herria bilduk, egun alderdietatik kanpo ere Euskal Herria bildurekin bat egiten duen jende asko eta asko dago, eta hori guztia, biltzen jaietzeko, jarraitzeko eta horri tokia emateko lan egin behar dugu, eta noski, begitatik galdu gabe egungo erronka garrantzitsuak diren horietan, ez? Itzein dugu buru jabetzaz, baina itzein marko genuk ere bai, ez? Gizarteak eskatzen duten hainbat eta hainbat kontuz, Osakidetzaz, etxe bizitzaz, gazte problematikaz, horre guztiari heltzen jarraitzeko, antolakuntzan arituko gara. Emoten dau, Arnaldo Tegik kongresuaren ostean koordinatzaile be jarraituko dauela. Belaunaldi aldaketa haundirik itxaron behar dugu, EH Bildun? Horrela, mai gaineratu genuen ere bai, ez? Arnaldoko berak esaten zuen, belaunaldien arteko elkarrizketa gehiago eta belaunaldi ezberdinen arteko elkarto paketa edo erabaki gune gehiago sortu behar ditugula, ez? Eta EH Bildu bada, egun, ez? Belaunaldi ezberdin horiek elkarrizketan jartzen dituenak. Eta zalantzarik ez duena, Arnaldo Tegi bezalako pertsona bat jarraitu behar duela edo behar duela koordinatzaile nagusi bezala, baina aldi berean, berarekin batera, geroz eta perfil ezberdin, adin aldetik, jatorri aldetik, ezberdinagoak ere bai izan behar dituela, ez? Eta, bueno, horre mai gaineratuko nuke, badaudela, geroz eta ardura gehiago hartzeko prest eta gogotsu eta babestuta gauden, ez? Geroz eta generazio gazteagoak, eta geroz eta gehiago sartu beharko dutela ere bai, ez? Eta hori bada erronka bat, ez? Bederatzietarako 5 minutu. Oian Etxebarrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko gaur gurean egotearren eta egun ona igaro. Mil esker zuei.